Orantzen irakurri dut etxealditik euskaraldirako gaurko proposamena. Gaurkoa online poteoa izango da. Etxetek lan egiten nahi gehan honetan, tresna pila bat erabiltzen ikasi ditugu. Hoiek laneako ez ezik, gaur lagunekin trago bat hartzeko ere erabiliko ditut. Oantxen idatziko diet Garbine, Goiatz, Iñaki eta Manueli, eta elkarrekin hartuko dugu gaurko aperitiboa. Gaurkoa beraz, virtuala izango da, eta batez ere euskaraz. Animatu zuek ere zuen lagunekin trago bat hartzera, edo pintxo pote bat euskaraz egitera. Ego du topa orduan, oze! Desiatzen etxe aldetik euskara aldira pasatzeko. Ba, bai. Venga, topa. Ale, topea. Topa.